Ordu gutxi barru piztuko da kirolaren sua. Olimpiar zuziak Marakana futbol estadioa argitzen duenean. Futbolaren santutegia, kirolaren erakusleio bihurtua. Marakana ez baita bakarri futbola. Queen, Paul McCartney, Kiss, Aerosmith edo Frank Sinatrak kontzertu gogoangarriak jo zituzten bertan. Gaur gauerako ere ikuskizuna bermatuta dago. Jainkoaren hiria filma zuzendu zuen Fernando Meirelle zinemagilea arduratu da, beste bi zinemagilerekin batera ekitaldia zuzentzeaz. Meirelles berak erakutsi zigun, pantailan, inor baino modu gordinagoan, Rio de Janeiroko fabelen errealitatea. Fabeletatik kilometro batzutara ordea, zuziriek eta fokoek, herrialdearen aurpegi ilun hori eskutatuko dute. Aireportutik bidean, kartel handiak jarri dituzte fabelak eskutatzeko. Agintariek itxura zaindu nahi dute, munduan barrena 3.000.000 pertsona egongo baitira gaur gauean, telebistari itxatxita. Ahots kontrajarria daude, Olimpiar Jokoak antolatzeak eragiten duen kostua handiegia dela diote protestan ibili diren milaka eta milaka brasildarrek. Ez aldo hobeto hezkuntzan edo ospitaletan inbertitu diru hori, galdetzen dute. Protestak protesta dagoeneko martxan dira Olimpiar Jokoak. Eren egun jokatutako futbol partida batek eman zien hasiera. Ez da harritzekoa, zerbait batzen baldin badu herrialdea, hori futbola da. Garai zaharragoetan Marakanan bertan, ia 200.000 ikusle sartzen ziren futbol partidak ikustera. Ez fabeletan, ez Copacabanan, ez dira falta kamiseta eta txankletekin eraikitako porteriak. Baloiaren artista handia izan zidute elastiko horia. Pele, Garrintxa, Zico, Sócrates, Romario... Komeni da garai honetan, Sócratesen irudia gogore ekartzea. Jokalari bohemioa zen, militantea, arazo sozialekin guztiz konprometitua. Korintianko demokrazia izena jarri zioten taldeko izarra izan zen 1980. Hamarkadan. Izen bitxia, garai hartan gobernu militar batek zuzentzen baitzuen herrialdea. Taldekideek bosketa bidez antolatzen zituzten entrenamenduak, atxeden egunak eta baita hamaikakoak ere. Sócratesek esana da, irabazi edo galdu, baina beti demokraziaz. Ez legoke gaizki, Olimpiar Jokoak antolatzeko hautagaitza aurkezten duten herrialdeetako gobernu buruek lema hori erabiliko balute. Dena den, gauza horietaz guztietaz gain, arreta berezia jarriko diegu euskal kirolariei, eta egunero haien inguruko informazioa eskainiko dizuegu. Baita, bertati bertara, Enekoiz Telleria eta Imanol Magro berri emaile bereziek Rio de Janeirotik bidaliko dizkiguten kronikatxoekin. Gaur, Hernaniko errugbi zelaire etorri gara. Besteak beste, Amaia Erbina errugbi jokalariari Imanol Magrok egindako elkarrizketa ikusiko duzuelako. Ongi etorriak 6. Uztaila programara. Kirol mundu harriora eta gaur Marakana estadioan izango den inaugurazio ekitaldira begira jarri den bezala, hala jarri dira hedabideak ere. Gaurko hasiera ekitaldian, Suzio Olimpikoa piztu dezakenaren inguruko zurrumurrua zabaldu dira, eta Pele futbolari hoia ikusten dute posibleen horietako askok. Gaur gauean ikusi dezakeguna estali egin dute hein handi batean hala ere, bestelako albisteek. Brasilek bizi duen egoera, krisi ekonomiko eta politiko larri batean, edota azken doping kasuak aipagai izan dituzte edapide asko. El Paisek zentzu horretan dio, giro nahasi honetan orain kirolarien garaia dela. Antzera aldu dio gaiari, The Guardian egunkari britaniarrak. Atleten jarduna salbaditzake zikindutako joko hauek, The Guardianen arabera. Oglobo egunkari brasildarrak berriz, segurtasun neurrien inguruko datuak eraman ditu albiste nagusira gaurkoan. Oglobok dioenez, gobernuak esan du 100.000 pertsona arduratuko direla Rion segurtasuna ziurtatzeaz. Bien bitartean hasi dira jada lehen futbol partidak eta horrekin batera ezustekoak. Brasil favorito nagusiaren eta Hego Afrikaren arteko norgehiagoka utxean amaitu da. Euskal kirolariei dagokienez hasi dira jada horietako asko Brasilera iristen. Berriak jokoak direla eta egunero kaleratzen duen gehigarrian, gaurkoan Amaia Erbina errugbilari gazteari egindako elkarrizketa irakur daiteke, besteak beste. Espainiako eskubaloi selekzioa zuzentzen duen Jorge Dueñas bilbotarari egindakoa ere badator. Hapa berrezaleo, hemen gaude, garretu Ipanema garagakontegian, dena ez da lana, badakizue,
eta ona ez gara kasualia ez etorri. Ba, bertan komposatu baizuten Tom Jobinek eta Vinicius de Moraesek abesti ezaguna ez da. Hemen bueno, saltzen dute nola tokia hauden eta bueno, espetatzen dute eta turistaz dieto dago. Ja, bueno, zergatik erabaki dugu bidoko eskorra egitea, ez da, ba, bueno, bi arrazoi gatik, ez? Nik analisterako titulua jartzeko, ba, bueno, Ipanemako mutila aukeratu dut, ara grazia egin didalako, eta batez ere, jakitu gulako, Jero Piñeirok, abestia inspiratu zuen emakumeak, iru eta maik urtea duzka orain, Suzia emango dulako Rioko kaleetan barrena. Bai, azken aurreko erreleboa egingo du berak. Eta Imanolek esan duen bezala hori, ea garotoa izango da, garota partez, olimpiar joko hauetan. Eta hori etorri gara horregatik, eta aparte Vinicius zale amorratuak garelako, nahizelako. Eta badaukalako alako xarma berezi bat, nahiz eta Imanolek esan duen bezala turistaz pasuita egon. Zergatik ez, Suzia behin turista ere samarra daukagun. Horrexegatik, horremor arte, dos egin, eta osasuna. Bueno, aurten gogoratu behar dugu, bost orduko diferentzia egongo dela, Riotik Euskal Herrira. Eta orduan beraz komeniko da gida txikitxo bat izatea eskura. Eta guk hemen ditugu ba, Julen Etxeberria eta Ainar Arrategel, kirol kasetariak. Eta bere lagunduko digute gida txikitxo bat egiten. Adibidez, Euskal Herriko kirolariei dagokien ez Julen, ze proba diraola jarraitu beharrekoak? Jo, batetik Euskal kirolarien akten, 37 kirolari lehiatuko dira aukten Rion, Londresen baino sei gehiago, oktaktia mago de bi entrenatzaile, makumezko eta biak, eskualoian Jorge Dueñas eta futbolen Filip Bergeru, bata bilbotarra, bestia ziburukoa, eta hori prinsipioz proba nagusik jarraitzeko, pues, azteko orden bat segituta, pues, hasian izango dira batetik, bai olimpiak tiroa, hor Pablo Carrera lehiatuko da, eta hor prinsipioz domina igabazteko lehian, hor podiuma igotzekotan, horrengo postutan egoteko aukera handia ditu. Rankinuko lehengoa da, bea, oza, que, bueno, horrek esan nahi du, bintzat aukera baditula. Eta gero bai azte burun, lehengo txirrendularitza errepidekoak, hor adibidez badaude Euskal txirrendulari, baina gehienei Balberdentzat lanitea tokatuko zaie, han esan Esteban bai egongo da iganden, bea ikusteko dago zeu postuta, baina egun aurrian egon nahi du, eta hori ja prinsipioz ja pigauismoa, hori hasiera baten pigauismoa, eta egia esan pigauismoa da gehien bat, oza, euskal kirolarik dominen bat irabazteko aukera egin dakaten kirola. Hor bi egongo dira, aurrekotan bezala, Maialen Txorrot eta Ander Elosegi, Maialen Txorrot bain dela lau urte brontzuzko migaz izun, eta Ander Elosegi paktatu duen bi olimpiak jokotan laugarren gelditu da. Osea, prinsipioz bi agrakata aukera pues, domina bat igabazteko o gaurrian egoteko. Hala ere pikauismoa oso kigol zaila da eta baditeke pues, egun maten kare bat ikutzea o zerbait eta dena trastea jutea, baina bueno, prinsipioz aukera bat dituzte bilek. Galdera bat egin beharko, nizu bola porra txikitxo bat. Zenbat domina lortu ditzaketera uste duzu? Hor, bizpai gola, esango nuke, oso zaila, baina bueno, prinsipioz kontatu eta ondo joan da, dena ondo joatea, pigauismo mintzat aukera ondila badaude, gero Pablo Carreana ikusteko dago, eta gero egon daitezke taldekako kigoletan adibidez, futbolen Frantziako selezioko hautatzailea Filip Bergeru da, eta gok, bueno, prinsipioz entrenatzaile modun, domina bat igabazteko aukera badaka, gero eskubaloian ebai aurrekoan brontzesko domina igabazi zuten, eta prinsipioz aukera badaka, eta zaila dago, zati azkenean munduko talde honena daude Herrion. Eta gok, prinsipioz beste ezustekoa egon daitezke, igual Jon Izagirre lojupekoan, Jonathan Castro Viejo ere bai, hor aurrian ibiliko dira biak, baina bueno, oso zaila da oporra bat itia, esatekotan bizpairu bat. Eta nazioarteko kirolari begira inara ez dakit olan zeintzu diran jarraitu beharko genituzkenak? Ba, bueno, hor bi izen ez, nabarmendu, Usain Bolt eta Michael Phelps. Bolt atletismoan, abiadurako probetan batez ere, baina, bueno, favorito argia da, baina hain dela hilabete eukizun lesio txiki bat, eta, bueno, ba, pixkate ikusi beharko da, ez, alako lesioak abiadura probetan batez ere oso esplosiboak diala, pues, arrisku bat izan dezakete, baina bueno, beak esan du argi eta garbi
ba, ondo doaola, irabazteko modun dala, eta orduan favorito argia beha izangoa. Eta gero Michael Phelps, ez, asezina ematen du, ematezun Olimpiar Joko hautara etzala jungo, eta azkenean, ba, bueno, jutea erabaki du, eta hautagai nagusi-nagusia beha da, ez, ikuskizun handia ematen dute biek, bai Phelpsek eta bai Boltek, beraz, proba horiek dia galdu ez, beharreztianak. Eta bueno, ba, gero gimnastikare bai, gimnastika oso kirol esanguratsua da Olimpiar Jokotan, eta hor daukago batetik nesketan Simone Biles, oso gaztea, ez du inoiz parte hartu Olimpiar Joko batzutan, eta bueno, ba, bea izan daiteke esate dute ba, joko olimpiko hauetako izarretako bat. Eta gero Utsimura, ez, mutiletan, ba, bueno, berak ja azken Olimpiar Jokoak ditu eta berriro ere pues, garaipena lortzeko asmotan joko du. Eta gero bueno, ba, beste kirol batzuetan, saskibaloiare bai, inoiz ez da aztu behar Dream Teamak ematen duen ikuskizuna, mugitzen duen jendia, eta bueno, ba, favorito argiare bai, eta bueno, batez ere ba, naiz eta Utsunek izan, ba, ditu azken olestarrean izandako behatzi jokalari, beraz horrek erakusten du, ez, ze maila daukan, eta tenisare bai, ez, hor hainbat baja egon dira, baina bueno, Djokovic eta Murrayen arteko lehia espero da, eta hor ere ba, polita izango da lehia. Eta kirolari ez gain, ba, bueno, ez, hor badago doping kasuak Rusiako Federazioari jarri dioten, esarri dioten zigorra, gero segurtasun falta auzitan jarri dute, baita kutsadura, ez dakit, horrek eraginik izango duzulen Olimpiar Jokoetan? Bo, olako beti Olimpiar Jokoetan jokatzen dienak, baina pizkailean beti atatzen dira olako gaiak, oza, ez da berria beti olako kontuk, kasunetan gehien bat dopinakekin zerikusiak ikasun duten eskambila handia sortu da Errusiakin, eta hombre, eragin izango du, batetik dominen zailkapenen. Zati, printzipioz Errusiak ez du taldeik eukiko ez atletismon eta ez altegofilian. Eta biki goloiek kontuan hartuta, hogeitei du dominegaz ez zituzten noen dela laukte, lago gaitik, oza, azkenen kopuru oso handia da. Hore eragina izango du, eta ondo edo gaizkin duten, kontua ikusten dena gauza batzutan bai, beste batzutan ez, oza, hori adibidez, bago txirrimulari Britainiak baten kasua, armistetena, hiru aldiz huts egin du dopin kontroletan, eta hala ere herri honegongo da. Beste Rusiako beste atlete batzuk ez dute huts egin, eta ez daude. Oza, betiko ikusten dela, batzuk zergatik bai, beste batzuk zergatik ez, hori beti galitzen da, ez daula zehaztuta, zergatik batzuk bai, eta beste batzuk ez. Egin izango du, seguro. Bueno, guk espero dugu ez, gure berri emaile bereziak hor ditugunak, Rion, Imanol Magro eta Eneko Iztelleria behintzat arazoiek ez izatea. Eta gero nik uste hori ez, ba, Brasilen izan zian mundiala batetik, Olimpiar Jokoa bestetik, uste zan herrialdea suspertzeko modu garrantzitsua izango zala sozialki ekonomikoki, baina ikusten nahi da kontrakoa gertatzen nahi dela, ez hor, ba, iruzur kaso ugari daude, presidentea ere kargoa betu zuten, eta bueno, ba, pixkatere jarri beharko litzake begira, ez, ba, Olimpiadak amaitu eta Brasilien egoera zein izangoan, ez, ba, hor pobrezia handia dago, eta bueno, sozialki ze gertatukoan, ez, printzipioz atera beharko liekete etekin bat, ba, Olimpiar Jokoek moitzen duten, ba, dirua, eta bueno, pixkat hori ondo kudeatuko balute, ba, dena hobeto jungo litzake, baino argi dago edo emateunez behintzat ez da ala izango, eta bueno, ba, ordutik aurrea eta foko guztik ja itzaltzen dianean, ba, hango egora zertan den ere ikusi beharkoa, ez, eragina daukan, eta nola bideratzen den hori guztia. Hori da. Bueno, hau izan da gaurkoz guztia, ze gaur gauean izango dugu inaugurazio ekitaldia, eta igual hemendik aurrera, ba, ez dakit, egun batzuk aurrera egin ala, eta ikusten dugunean gure kirolariek nola dabiltzan, ba, igual, agian egingo dugu beste analizitxoren bat. Eta, bueno, gu aipatzen ibili gara Euskal Herriko kirolarien inguruan, guk Amaia Erbinari egin genion elkarrizketa bat, Riora joan aurretik, eta ointxe ikusiko duzue bideoan, ba, Imanol Magro kasetariak egindako elkarrizketa hori. Amaia Erbina, 19 urteko errugbilari ordiziarrak, Espainiako selekzioarekin Olimpiar Jokoetarako sailkatzea lortu du. Aurpegian nabari zaio horrek eragindako ilusioa. Zelanda Berria, Frantzia eta Keniaren aurka neurtu beharko dituzte indarrak.
Teorian, lehen biak dira talde gogorrenak. Baina zazpiko errukbia zelaian utzi ditzakeen zuloak aprobetxatu eta sorpresa emateko gai ikusten du taldea. Nere aita rugbilari izandakoa da, nere bi osabak Ordiz de Rugbiko kluben paper importante bat izan dute. Eta nire aita baita izan da eskolako entrenatzailea, niri entrenatu ziten txikitan. Zuk ez zuen aukeratu, zure errugbia etorri zitzaizun... Bueno, aukera bai izan nuen, nire izpa adibidez, nire izpak adibidez probatu zuen, baina gero esan zuen, nik ez den nahi. Aunque bain bueltatu da eta konturatu da gustatzen zaiola, baina... Eta nire nahi baita rugbilari da, Ordiz de Rugbiko kluban jolasten du. Eta bueno, ni berekin hasi nintzen entrenatzen txikitan, 5 urte nituela nire anaien lagunekin hasi nintzen entrenatzen, 16 urte arte, eta 16 urtekin ja mutiekin ezin nuen jarraitu jolasten, eta Hernania jo nintzen, emakumezko taldera, eta bueno, gero baita nik pixkatu bili naiz, bai, gero Baiona jo nintzen, emakumezkon 18 urte azpiko liga jolastu genuen, Frantzikoa. Bigarrena gelditu ginen, esan plazer bat izan zen Frantzian jolastea. Eta aurten INEF-eko taldekin jolastu dut Bartzelonan. Eta Divizion d'Honorra irabazi dugu, hasi que niretzat urte boro bila izan da. Emakumezkoen errugbiak tamalez, ez dauka eskaparate handirik. Zuk ere ez dautzezu, eta kolpetik izango du eskaparate handirik. Zegin mediotan hartuko zarete. Emakumezko rugbintzako nik usteet izango da laldak eta oso handie. Jende askok ezagutu gal izango doz, ze joko olimpikok mundu guztin ikusten die. Eta azkenen neska gazte asko rugbi animatzea eta rugbi probatzea etorriko dienak, asko izango dien nik usteet emendik aurrea. Nola hartu dute etxean? Olimpiadena, ez da egit, ze kuadrillan, etxekoek, ez da egit, ze reakzioan da zure inguruan? Bueno, ba emozioa ez. Nire gurasok eta bai nire nahien nire aizpa eta nire gurasok etorri zien Dublina preolimpikoa ikustea. Eta, bueno, egizan, ba, imaginio izan bostak negarrez gauden hor, besarkatzen, bueno, ba, nik ustetazkenen arro daudela, oso pozik eta emozionatuta ez. Ba, ez duela 6 urte edo definitu zen rugbia olimpikoa izango zala eta federazio askok behiz jotatu zuten, en plan, goazen taldeak lantzera, hartara iristeko, eta prozesu oso luze baten kulminazioa da, ez? Behin jakin da, olimpikoa izango dela helburu harri dago, lana eta plaza lortzea. Bagenekin zai izango zala, ze lehenengo 4 plazak serie mundialetan lortzen die, eta serie mundialetan lehenengo 4etatik gelditzea oso zai izan, ba, Zelanda berri edo Australia bezalako taldek izan da, ez? Eta, bueno, bagenik egun prozesu guzti ezein izango zen, eta nola lortu bilete hori. Eta, bueno, azkeneko momentu arte iritsi gea, eta azkeneko momentu horretan lortu dugu, ba, nahi genuna. Baina, gudena, esan duten bezala, lana eta lana. Zuk dedikazio esklusiua daukaz, errugbiari, ez nahi, ikasketan ari zara, baina azkeneko hilabetetan uste du bakarrik kontara, hau zara? Bai, aurten, urtarri, bueno, abendutik aurrea praktikamente rugbia bakarri dedikatu naiz. Ikasketak alde batera utzi ditut, baina bakarrik aurten, nik uste eskusa nahiko nahi dutela. La urte barruia berriz izango duzu. Eskusa nahiko nahi izan dutela, eta bai, egia esan ikusi nuen zebenen leku bat izan nahikela, eta Rioa joateko aukeran nituela, eta orduan ez nuen bi aldiz pentsatu. Osa nuen, ama barkatu, aurten rugbia dedikatuko naiz, datorren urten jarraituko dedikazten, baina hori da, aurten bakarrik rugbia dedikatu naiz. Alde handia dago zazpitik abagostera errugbian. Esplikatu da zu errugbi zazpian, zenbat irauten duen partiduak? Rugbiko zelaian dimentsioa berdin-berdina da, baina 15 jokalari izan ordez talde bakoitzen, bakarrik 7 daude. Eta, bueno, imaginatuko dezuen bezala, espazioak izugarri handik die. Orduan, fisikoki izan behar zea atleta bat, eta pase bat ez da, berdine 5 metroko pase bat, edo 15-eko bat, orduan, espazioak izugarri handik die. Gero baita, 40 minutu iraun ordez zati bakoitzak, 7 irauten do. Finala balin bada 10 minutu eta 10 minutu irauten do, baina normalen 7. Eta, bueno, nahiz eta iruditu 7 minututan ez zehala nekatzen, bigarren minutu zaude ja, ez zindetzu da gehiago, bai, noski. Eta, bueno, nik uste teknikoki, teknika gehiago izan behar dezula 7-ko rugbin.
Eta gero baita, bueno, ba, adibidez amabosten plakaje bat iten duzu, altxatzen zea, rekolokatzen zea, denbora gehiago daukezu bai pentsatzeko eta bai zure akziokiteko. Sebenen, iten duzu plakaje bat, inbehar duzu garbiturraka, rekolokatu behar zea eta hasi behar zea ja defentsa lana egiten. Ba, nik uste fizikoki hori da, desberdintasuna gehiena fizikok markatzen du. Zer moduz taldean? Gize zigiro dukazu, dakidan ez zuera taldeko lotxagabea, omen zara. Lotxagabea ez. Ni naiz desparpajo daukera. Gaztena zuzera? Bai. Gaztena ari? Bigarren gaztena 23 urte ditu. Bai, ba, egi esan, bueno, Espainia konkretuki nahiko talde veteranoa, digamos, da. Gehienek 30 urte inguru dituzte, batzuk 30 pasata, baina niri... Zuzera aizpa txikia, zera? Ba, bai, enana deitzen diate. Baina niri horrek berdin ditze... Azkenen talden bai zelaien barrun eta bai zelaien kanpon, nire aizpak die, eta nahi laguntzen diate bai 30 urte izan da, bai 25 edo bai 19 izan da. Zu normalean lehiaketa txikia jokatzen duzu, baina egizu jokoak beste dimentsua diala, oza, 10.000 atleta egon zarete, ez dakite kiloletik kanpo zerbaitek ilusu egiten dizun jokoetan, ez dakite gazte aurretik ere jokoak jarri izan dituzun, ez dakite. Bai, bueno, ni 2004en Txinan egon nintzen, Nanjinen, 18 urte azpiko joko olimpikotan egon nintzen. Eta, bueno, egia esan, aukera izan nuen adibidez atletismoko kompetiziok ikustea, eta nik uste, hoi zuzenen ikustea harrigarri dela. Eta, bueno, Brasilen niri gustatuko litzaidak, adibidez Usain Bolten karrera bat ikustea, edo, bueno, errelebok ikustea, holako atletismoko probak nik uste eta harrigarrik biela zuzenen ikustea. Ez dakit nola da, ez dakit ikusi duzun zerbait inguruneari buruz, Rioko hiri olimpikoari buruz, edo aratzaretek erturatu, ez dakit informatu zareten zelaiaren inguruan, ez dakit bat, zerbait? Bai, bueno, ni otsailen seri mundiala jokatzen Sao Paulo egon nintzen, Brasileko beste hiria handi bat, eta, bueno, egia esan, niri asko gustatu zitzaiten, bueno, baita udazan, orduan, eguraldie eta dena tropikaloi asko gustatzen zait niri. Eta egia esan, bueno, niri ingurune asko gustatu zitzaiten, baita egia da zure hoteleko ingurutik atera eta ikusten ez duzu ze pobrezi dagoen, ez? Eta horrek baita fiskat pena ematen dizu, guk bai, adibidez rugbiko zelaien entrenatzen geudela eta ikusten duzu ingurunea eta dena favelaz beteta pobre, eta konturatzen zaze pobrezi dagoen Brasilen. Baina, bueno, gero baita zikan... Bai, hori galdetu behar nizun, ez da egite asko hitz egin da, ez da egite... Bai, egi esan arri, jende asko galdetzen dit, haber zikan inguru horretan baze... Ea beldurra daukegun juteko, edo ez, bueno, ni otsailen egon nintzen, eta egi esan, bueno, guk esprai batera ematen genuen beti, egunero ematen genuen, bai entrenatzeko, bai kale ateratzeko, supermerkatua juteko, eta egi esan, bueno, guk hoi bakarrik erabili genuen, eta ez genuen inungo arazoik izan. Beraz, nik uste aurten, bueno, uda hontan ez da ez dela inungo arazoik egongo. Hainbat ahalegin egin dira Rio de Janeirok Olimpiar Jokoak hartzeko. 1956. Urtean izango zuen aukera hori, segurazki inoizko hurbilen. Izan ere, boto baten aldeaz galdu zuen Riok izendapena, Melbourneren mesedetan. Aurten baina, lortu du beste hautagaitzen artean gailendu eta sua Brasilgo hiri erraldoi honetara ekartzea. Bi astean, 10.500 atleta espero dira Olimpiar Joko hauetan, eta 28 kirol jardueratan arituko dira. Laugunetan banatuko da kirol jarduera guztia. Barra da Tijuca, Deodoro eta Copacabana osoetan egongo dira instalazioak. Eta hori ez gain, Marakanan egongo da jarrita fokua. Ia 100.000 lagunentzako lekua duen estadioan. Bertan izango dira hasiera eta amaiera ekitaldiak ere. Vinicius de Moraes poemagile eta abeslari brasildarraren izenbera eramango du maskota ofizialak. Eta har jarriko dira aurpegia olimpiadei. Benetako protagonistak kirolariak ekinean hasi bitartean behintzat. Polemikak ere izan du lekua Olimpiar Joko hauetan, eta badirudi jarraipena izango duela. Izan ere atzeratu egin dira obrak, eta horiek egin ahal izateko hainbat auzoetako herritarrak etxerik gabe utzi dituzte. Ondorioz, kezka eta haserrea eragin du horrek.
ezin egon eragin du Zika virusak Brasil astindu izanak ere. Eltxo baten ziztada bidez transmititzen da. Eta Amerika osoan, 3 eta 4 milioi kasu artean izan daitezkeela ohartarazi du Osasunaren Mundu Erakundeak. Horietatik 1,000,000 Brasilen. Bertako agintariak saiatu diren arren inolako arriskurik ez dagoela azpimarratzen, hainbat kirolarik azaldu dute kezka. Pau Gasol saskibaloi jokalaria izan da horietako bat. Kezka eta polemika, kirol mundua Riora begira jarriko da abuztuaren 21a bitartean. Ikusiko da zein irudik eta izenek bere ganatuko duten arreta. Kaixo berria zale aspaldiko. Ez dakit nitaz gogoratzen zaren. 4 urte dira Londreseko Olimpiar Jokoak zirela eta berriak bideo batzuk eskatu zizkidala. Euskarazko ikusentzunezko ekoizpenean mugarri bat izan ziren. Txarrerako mugarri esan nahi da. Hilabete pare batez bideo pornografiko bat egin ondoren damutzen den aktorea bezala sentitu nintzen gero. Internetetik zerbait desagertaraztea ezinezkoa dela egiaztatu nuen. Larrutu nahi banauzu, beti izango dituzu bideoiek erabilgarri. Azkar pasazitzaidan estualdea ordea, eta duela pare bat aste berriatik Olimpiar Jokoetan bideo berriak egiteko dituzi datenean izugarri postu nintzen. Inozoani, uste nuen Rio de Janeirora bidaliko zidatela, Imanol Magro eta Eneko Iztelleria bezalako bi kazetari puskarekin. Baina eskatu zidatena zen, etxetik zerbait egin ezala. Hitzez hitz, Iñaki Gabilondok El Paiseko webgunean egiten duen analizien antzeko zerbait. Ni atzekabaitu egin nintzen noski Brasilera joateko konbitea etzela ikusita, eta horregatik kontra eskaintza egin nion berriari. Abuztuaren 27an, 75 urte betetzen dira Jose Antonio Agirre lehendakaria Rio de Janeirora iritsi zela itsasontzi Suediar honetan. Berlindik hasi zuen bidaia Agirrek, ni nagoen hiri honetatik hain zuzen. Eta ni ere, Agirre izaki bururatu zait ibilbide berbera bidea. Berlin, Sassnitz, Trelleborg, Göteborg eta Riora itsasontziz. Horiek izan ziren lehendakariaren urratsak eta horiek izango dira nireak. Berandu xamar nabil dagoeneko, baina jokoak amaitzerako iritsiko naiz ondo bidean. Agirre lehendakariak ez zuen jakin sekula Gestapo bere atzetik zebilen edo ez. Niri dagoeneko abisatu didate nire etxaietariko batek sikario oso ezagun bat kontratatu duela niri jarraitu eta bidaia zapuzteko. Guten Abend, Mr. Sullivan. Wie geht's dir, Transfer? Gut. Ez dakit zein itxura duen, baina bada espada epokako mozorro hau jantzi dut etzaian ahazteko. Hori bai, ez dut biboterin laga, Agirre bezala, harri-garri gaizki geratzen zaidalako. Sinetzi dazu, ez didazu biboterekin ikusi nahi. Eta beno, banoa, Sassnitzeko trena galduko du bestela eta. Bihar arte berria zale! Bihar hasiko dute Rio 2016ko ibilbidea Euskal Herriko kirolariek. Haien probak gertutik jarraitzeko, ona hemen asteburu honetarako egutegia.
Kaixo, Ander. Kaixo, Lara. Zer egiten duzu hemen, ba? Ba, erabaki dut zurekin saioari agur esatea. Ah, ederto. Eta ze iruditzen zaizu saioa irudi polit batekin edo ikusgarri batekin agurtzen badugu? Ados, primeran. Pentsatu dut Olimpiar Jokotan milaka direla irudi ikusgarriak, divertigarriak, edo donorakoak, eta horietako bat aukeratu eta programara ekarriko dut. Eta zein aukeratu duzu, ba, gaurko? Hauxe! Usain Bolt atletan bere Facebookera igotako argazki bat da. Argazki honetan fabeletako dozenaka aurrekin batera hain famatu egin duen tximista keinu egiten agertzen da. Eta Facebookera igo du eta bertan ere post bat idatzi du. Eta ze azaten du. Hau dira Rioko auzo arriskutsuenetako aurrak, fabeletakoak. Gure etorkizuna dira eta ni oso pozik nago eurekin egoteko aukera izan dudalako. Ederra, handia da, Usain Bolt. Handia, bai, bai.